gaurko saio honetan saiatu gara egiten literatur sistemari buruz hausnarketa xume bat, eta alde batetik ahuleziak ikusi izan ditugu, eta gero indarguneak. Errepaso bat egin izan diogu sistemaren barruan dauden elementuei, alde batetik ekoizpena bera, gero edapena, eta gero kontsumoa, ez? Baina horrela esan da oso hotz gelditzen da, hitz egin dugu idazle buruz, hitz egin dugu editore, irakurle, kazetari, irakasle, kritikari buruz. Hori literaturari dagokiona. Dana dela literatura ezin da ulertu espada kokatu egiten bere garaian eta bere espazioan. Orduan, koordinada espazio-temporal horiei ere erreparatu diet, alde batetik non gauden Euskal Herrian, zenolako realitatea dugun ikuspuntu linguistiko batetik, eta gero ze garaitan gauden. Eta hain zuzen ere, 2013 urte honetan gauzak ez dira orain 40 edo 60 urte ziren modukoak. Orduan, koordinada espazio-temporal horiek ere bere lekua hartu izan dute garko saiotxo honetan. Literaturaz gain, zeharka edo bertakoen eskariz zerbait hitz egin dugu Euskalpen Klubari buruz, eta zenolako lan egiten duen nazioartean, zer den Euskalpen Kluba eta zein den bere helburua, bere asmoa, eta nolako kezkak sortzen diren nazioarteko idazleen artean adierazpen askatasunari dagokiola batetik eta bestetik hizkuntza eta literaturen defentsan. Eta gero azkenik eta kamaratik kanpo zerbait komentatu dugu politikaz, baina harira etorri diren galdera batzuk, eta jakimina sortatzen da, eta horretaz ere jardun izan dugu apurtzu batean. Saio honetan jorratu duguna da Barakaldoko Laguntasuna Kultur elkartearen bizitza. Sortu zenetik, 1959 urtean, gaur daño. Zenbait fase izan dira, eta apur bat eman diogu errepaso bat gure proiektuei. Zein da gure eginkizun nagusia? Gu Barakaldon eta batez ere San Bizente auzoan lan egiten dugu lan, Barakaldo dakizuenez 100.000 biztanle ditu, San Bizente auzoa 21.000, eta hor guk aritzen gara dinamizatzaile kultural baten moduan, kultura tradizionalaren alorrean. Orduan, urtean zehar zenbait egitasmo ditugu, eta hoiei gure ikutua ematen diegu. Hoien artean, auzoko jaiak, herriko jaiak, inauteriak, agate deunaren koruak, olantxero eguna, eta horrelako hainbeste ekitaldi eta emanaldi. Baita ere, aritu gara elkartearen konposizioari buruz. Gaur egun, gure konposizioa zera da, biltzar zuzendarian 6 pertsona, 15 monitore bolondresak, 3 monitore ordainduak, 155 kide aktiboak, eta 312 bazkideak. Hoien artean osatzen dugu Laguntasuna familia. Aurrera eramaten ditugun proiektuak, aitako danak kultura tradizionalaren arloarekin harremana dute, eta pentsatzen dugu gure dinamizazioa ondo hartuta dela gure eremu proximoarengatik. Beste alde batetik, apur bat eitzen dugu Euskal Dantzarien biltzarrari buruz. Euskal Dantzarien biltzarra da Euskal Herri mailan dantza talde eta dantzari biltzen duen elkartea,
zein da bere egitura gaur egun, 5 ordezkaritzaz osatuta dago, Iparralde, Nafarroa, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa, eta apur bat zein izan da bere iragana, zein da bere gaur eguna, eta zein izango da bere etorkizuna, bere ahulguneak, indarguneak eta egin beharrekoak. Eta horrekin amaitu dugu gaurko saioa.